Mendi Esteban deitzen iz, espeletarra naiz, sortzez, eta orduan biziko kidea naiz. Bizi da iparraldeko elkarte bat, sozial eta ekologia mailan lan egiten duenak. Adibidez, txirrindula bultzatzeko eta otoaren neurria murrizteko, baita ere trenbidearen kontra edo nuklearari buruz ere pixkat gajonia esteko ere bai. Iparraldean orduan gaurko egunean arazo nagusiak ekologia eta sozial mailan orduan zein dira gehien bat AHT kanpaina hori, eta orduan trenbide handi bat egin nahi dute, berri bat, orduan hemen. Eta IKEA zentro komerzial handi bat, hemen justu Baionaren 10 kilometrotan. Bizi mugimendua orduan sortu da 2009ko uztailan, eta helburua zen hastapenean pixkat Kopenhagera joitea. Eta bereziki iparraldeko jendea sensibilizatzea zer den Kopenhag, zergaitik egiten zen eta zergaitik guretzat ere importanta zen. Zer ziren helburuak orduan, Kopenhageko helburuak. Eta gero orduan Kopenhag bukatu eta, gailuja orduan bukatu eta, erabaki dugu segitzea mugimendua, zenta ziren hainbat kanpaina ere iparraldean, eta orduan geroztik hortan burua sartua dugu. Sartu niz mugimendu hortan eta pixkat militantzia hortan, pentsatzen dudalakotz jadanik lujaren egoera biziki txarra dela eta txartzen ari, sozial mailan ere bai, hori sinesten gut guztiz. Eta bildumak ere irakurriz sinesten dut guztiz, baina pentsatzen dut asko hobeki biziko girela kapitalismoari ez den mundu batean. Eta hori dut sinesten gehien bat, eta hortako sartu niz militantzia hortan, gehien.